Plazaolako zure bidea hemen hasten da. Ongi etorri Plazaolako natur bide berdera. Iruña eta Donostia arteko trenbide ibilbide zaharra zeharkatu eta ezagutu dezakezu. Gaur egun, ibilbideak 44 kilometro ditu, eta horietatik 78 kilometro baino gehiago egokituta daude. Ibilbidea Larraun eta Leitzaran haranetatik doa, eta herriak, tunelak eta harizti zein pagadiak zeharkatzen ditu. Ibilbide irisgarria da eta desnibel oso txikia du. Horregatik, jende askok oinez, bizikletaz edo zaldiz goza dezake. Gainera, esperientzia guztiontzat erosoagoa izan dadin, 12 kilometroko tarteak daude irisgarritasun hobekuntza bereziekin Lekunberri, Leitza, Latasa eta Irurtzungo inguruetan. Plazaolako historia, meategitik bidaiara. Ibilbide zahar hau 1905ean jaio zen meategi tren gisa. Bere eginkizuna Plazaolako meategietatik burdina Andoainera garraiatzea zen. 1914an Iruña eta Donostia lotzen zituen pertsona eta merkantzien tren bihurtu zen. Horrela, Nafarroa eta Gipuzkoaren arteko lotura komertzial eta kultural garrantzitsua izatera pasa zen. Ibilbideak erronka handiak gainditu zituen, hala nola, Uitziko tunelaren eraikuntza. Hala ere, 1953ko uholde larrien eta autobusaren lehiaren ondorioz, trenbidea 1958an itxi zen. Ezagutu ibilbidea, natura eta ondarea. Berreskuratutako ibilbide honek Iruña eta Andoain lotzen ditu. Bidean zehar, paisaia oso desberdinak ikusiko dituzu, Iruñerriko alesoroak, abereen larreak eta Larraun zein Leitzaran haranetako pagadi eta hariztiak. Bere ia 40 kilometroetan, ibilbidea sei herritatik igarotzen da. Horietan arkitektura herrikoia, baserriak eta frontoiak nabarmentzen dira. Herri hauek euren geltoki zaharrak kontserbatzen dituzte. Gaur egun sarbide puntu gisa funtzionatzen dute, bidea bisitatzen duten pertsonendako zerbitzu eta baliabideekin. Ibilbidean zehar, trenbide ondareko hainbat leku nabarmen aurkituko dituzu. Latasa, geltoki birgaituarekin eta jatetxe zerbitzuarekin. Lekunberri, geltoki birgaituarekin, bisitarien arreta gunea, turismo bulegoa eta ostalaritza zerbitzuarekin. Bisitarien arretara gunea funtsezko zerbitzua da bidera iristen diren pertsonak gidatzeko. Leitza, aterpea eta jatetxearekin. Ibilbideko puntu ikusgarrienetako bat Uitziko tunela da. 2,7 kilometro ditu eta Europako bide berdeetako tunelik luzeena da. Gozatu bideaz! Erabilera arauak. Behar bezala edan eta jan, eguzkitik babestu. Sortzen duzun zaborra eraman ezazu. Errespetatu pasatzeko lehentasuna. Lehenengo, mendi ibilia. Bigarren, zaldizkoa. Hirugarren, bizikleta. Lotuta eraman ezazu txakurra.